Kaixo, Joseba, Aizpea naiz, Xabirekin batera Xarmako arduradunak, hemen Donostiko Groseko auzoan, eta hemen gaude zuei erakusteko prest gure jatetxea eta gastrotaberna. Xarma jaio zen edo jaio ginen 2008an, baina izan zen Donostiko beste auzo batean, Antiguon. Eta hor 10 urtez egon ginen. Eta handikan, hemen gaude, Groseko auzoan orain, Xarma Cook and Culture. Xabi eta biok gaude lanean elkarrekin orain dela 20 urtez. Eta bakoitzak eduki dugu gure ibilbidea, jatetxe goi mailako jatetxetan, Martin Berasategin, Artzaken, Michel Brasen, eta holako Zuberoan ere, eta eduki dugu gure ibilbidea, ez? Orain hemen espazio honetan dauzkagu bi leku. Gastrotaberna bat, goiko partean, hemen gaudena, eta gero beko partea dela jatetxea. Eta beti nahi izan deguna da, sukaldea irikita, jendearekiko erlazioa ere, harreman hori estuagoa izatea, ez? Eta hori saiatzen ari gera egiten. Gildaren bertsio bat egin dugu, eta sushi gilda, eta ikusiko ez dute, gero sorpresa izango da, eta ze iruditzen zaizuen. Gaurkoan egingo dugu gildaz egindako sushi maki bat. Eta horretarako erabiko dugu azeituna xehetuta, piparrak, antxoa, eta gero daukagu olioa, guakamez egindako alioli bat, antxoan kabiar bat, oliozko perla bat. Algan hori horria eta arroza egosita. Eskuak busti, arroza hartu, gero algan ondo zabaldu, beti utziko dugu azkeneko horriaren partian zentimetro bateko kutxunea, bale? Arrozaia zabalduta daukagu, eta orain jarriko dugu piparra egindako maionesa bat, bizitasuna emateko, erdiko aldean. Gero jarriko dugu azeituna xehetuta, azeituna ja jarrita, jarriko dizkugu piparrak, bale? Soy fan número 1 gildana. Eta xuxia ez zait asko gustatzen. Nire alabari xuxia pila gustatzen zaio. Hau sortu zen, egia esan. Pixkat etxean egiteko ere bai errexagoa da. Jarri dugu antxoa olioan, bale? Ordu bain ja, buelta emango diogu. Egin egongo litzateke. Labanon bat hartu, eta moztu, besterik ez. Eta hor ja ikuste ditugu, antxoa, piparra, bere osagai guztiak. Normalean, maki batetik ateatzen ditugu 6 puska hon. Plater hau hasi ginen egiten konfinamendu ostian, da hau izan da plater izarra. Ja moztuta dugu, eta jarriko dugu hemen platerrean. Eta ja jarriko ditugu olion perla batzuk, pixkat zaborea potentziatzeko, antxoa zeindako kabiar moduko bat, eta gero pixkat japoi ginoa emateko egiten dugu guakamez egindako alioli bat. Pixkat azkeneko momentuan, olio pixkat bota, eta listo. Joseba, mila esker, Xarmako zatitxo bat zuen programan sartzen usteagatik, eta hurrengoan nahi zutenean beste platertxo bat prestatuko dizuegu. Xarma zuen etxea.